Euskalgintzaren azoka dugu, une honetan hasia, 16 talde ta ekimenek, eman dutenek jauzia, bakoitzak bere ezaugarriak, bakoitzak bere grazia, beraz badugu zer ezagutu eta nondik ikasia. Ekimen honen helburu nagusia da, elkarteak elkarren artean saretzea eta besteen berri izanik ekimen berriak sortzea herrietan. Eta horretarako gaur hemen ideia haunitz bazen. Zer den borbor, irudi hori hartu genuen urak irakiten dulikan, lurruna deitzen dagotxi. Ino ura ez da galtzen, lurrun duta gero berriz ura bilakatzen da. Eta borbor irudi horrek bizia da, borbor beti lanean ari da. Bortxiriak naiz arnausgune eremuan egon, ikusi zen euskararen erabilera, nola azpait lortua balego bezala. Kontua da, Euskaraman komunidadeak baditu herri bakoitzan lan taldetxo bat, eta lan talde horien reflexio izan zen, moteltzen, dinamika moteltzen ari zela, eta sensazioa pizkate Euskararena lortua zeok. Eta Euskararena ez dago lortua, Euskara egunero lortu eta landu bar den zerbait da. Plazara egitura berri bat da, ordena jendea laguntzeko Euskarari toki gehiago emaiten bere egituran. Eta hortako guk eskaintzen ditugu formakuntzak eta aholkularitza. Jendeak nahi badu bere elkartean, herriko etxean, enpresan Euskaraz gehiago funtzionatu. Gu hor gira zerbaiten abiatzeko eta bidean laguntzeko ere. Euskara plazara nahi dugu erdigunean ezagri. Plazak guretako izaiten aldira plaza publikoak, biztan dena, herriko plazak. Eskola edo ikastola baten seila, nun gurasoak ere kurutzatuko diren aurrekin eta erakaslekin eta abar. Lantegi bateko kantina edo kafe mementoa, nun izaiten alden euskaraz gehiago egiteko parada. Eta gu gehiago olako espazioen mugiarazteko ibiliko gira. Eta gero nahi duena gehiago segitu, egituran berean gauzak aldatu, barne komunikazioan, bilkuretan eta badugu aholkularitza eta formakuntza sorta bat. Gaurko Bidasoko Euskara eta Kulturaren azoka Euskaltzaleen Topagunea elkarteak du antolatu. Beraz, Euskaltzaleen Topagunea Euskal Herri mailan ari da lanean bai iparraldean eta bai hegoaldean Euskararen erabilaren aldeko sustapen lanetan. Beti aintzat hartuz herri mugimendua eta Euskaltzaleen aktibazioa eta saretze lanetan ere ibiltzen gira lanean. Eta gaurko ekimena beraz, horren arira antolatua izan da ere, helburua baitzen Euskal Herriko txoko ezberdinetan egiten diren ekimen eta badiren dinamika ezberdinak ezagutzea, elkarren gandik ikastea, elkar ezagutzea, elkar trukatzea ere. Inspirazio iturri izan nahi zuen ere gaurko azoka, hori ikustea eskualde hartan edo herri hartan egiten dena eta ikusi nola eramaten alden edo nola bereganatzen alden proiektu hau gure edo gure eskualdera edo gure herrira.
Esate baterako, Hortzaizeko keakoek ere hori aipatzen zuten, ez? Kirolarekin, aurrak ekarri eta gozatu eta atsegin horretatik euskerara erakarri, ez? Gauza bera aipatu dute, Erandion eta Donostian euskera ulertzen eta ikasten ari direnekin, lanean ari direnak, edo Elgoibarren animalien izenak biltzen ari direnak eta horiekin batera ere, ezagutza berria, plazerra lortu. Hainbat ekimenetan hori ikusi dugu. Azokaren formatua biziki polita da. Ikusteko zertan gabiltzan, zertan osatzen dugun elgar, batzu dira gure ikustera, bete egin beharko ginuke zerbait elgarrekin, eta zuek eskaintzen duzue adibidez erdaldunekin euskara iniziazioa, eta gu gehiago beste euskarri batzu eta baditugu, eta kompatibliak dira, eta olako gauzendako balio du, olako ekimen batek. Menturaz beharko litaike berze ekitaldi potoloago bati lotu. Nafarren egun edo mintzalasai edo jadanik kofrea baduen ekitaldi bati lotu olako gauza bat eta jende gehiago unkitzeko ere. Olako ekimen batek balio du lehendabizi sentitzeko ez garela bakarrak, euskararen inguruan arlo diferentetan lantzen, edo benpin zirikatzen edo ari garen taldeak. Gure harremanak ere urrundu indire, eta orain ez dugu inotan pasaporte erakutsi behar muga gainditzeko. Baina, beraz, horregatik hemen iparraldeko taldeak egotiare biziki importantia da. Eta gero, denen artean, bakotxa gure ondarra letxoa paratzen aldugula euskara bizi iraun dezan. Zeren egunero egin bar dugu, baina euskara denon altxorra da eta denon artean zaindu bar dugu, eta ez zaindu erabili. Hori da, nola nahi dena eta edozein euskalkia dela, denak aberazgarriak dira eta denetatik ikasi behar dugu baina.